Comenzamos el curso como lo acabamos, con las mismas problemas si no son más. El centro de día, etcétera, etcétera. Entonces, estamos aquí para recordaros a todos que es la lucha sigue, que si no, no hay movimiento. Adineko guztiendako zerbitzuen aldarrikapenean eta hoien artean gaur eguneko zentroaren eskakizunarekin gaude hemen. Badaramagu bueltan honetan 2022tik hasi ziren ja lehenengo pausoak ematen eta bazirudien 22an eguneko zentro hori izango genuela. Horregatik aukeratu zuten udalak toki hau, gu ez ginen oso ados ez zitzaigun iruditzen oso egokia, baina hala ere, ba aurrera, pues ez badago besterik, ba honen alde egiten ari gara, baina atzeratzen ari da asko. Guk gainera horretaz gain eskatzen dugu eguneko zentro hori publikoa izan behar duela. Eta inoiz ez dugu udaletxetik erantzunik izan ze asmoak dituzten, eguneko zentro hau egiteko ze arazoak dauden, eta gainera ze asmoak dituzten gero bere kudeaketarekin. Horregatik oso adi eta erne gaude. Barainainek ez du, ez eguneko zentro, ez residenziarik, zarren egoitzarik, etxeko zerbitzua ere oso motel dago, ez dugu jantoki sozialak, eskandalagarria da, zenba denbora daramagun honen atzetik, 19 hilabete darama obrak geldirik, eta daramatzate geldirik, eta ez dakigu, ez digute azalpenik ematen. Naskatuta gaude eta jarraituko dugu, gaur jarri dugu kontadore bat, ba, azalpena garbi usteko 19 hilabete daramatzkigula obra horiek geldirik, eta hilabetero bezala jarraituko dugu hemen eskatzen eta ez gara geldituko jakin arte eguneko zentro hori egina dagoela eta gainera kudeaketa publikoa izango duela Barainaingo herritarrentzat. Centro de día público y digno. Centro de día público y digno.